Buruz kanpora, hor bere atzean Juan Dominguez zagoelako. Eta gero hori dauka, ez? Osasunak ondo jokatu bai, baina Eibarrek ere 3 pasetan arean kokatzen da, eta arean baloi arriskutsuekin. Lanzarotek aterako du kornerra, Juan Dominguez ondoan du, motzean jokatu nahian. Baina luze atera du. Naparrek urrundu, Gainanek buruz. Anuntziata jatsi du baloia. Falta. Luze atera du Osasunak eta Balinek buruz. Hiruretari. Okia gelditu dintzaigu, lehenengo zatia bizi-bizia eta ritmo handiko ikusi dugu. Eta bigarren zatia astunagoa da. 11 minutu dagoeneko bigarren zati honek, eta ez dugu izar ikusi. Bueno, bai, Torresen jaurtiketa, Osasunaren aukera hori. Eta Osasunak instant batean egingo du bigarren aldaketa. Mariano izango da berdeguneratuko dena. Horrelaria. Moises, Anuntziata, erditik orain, baloia egalera, Bari area barruan, bi bizikleta egin ditu, zer egiten duen, atzean badu laguntza, berak erdiratu nahi zuen, azkenean erdiraketa, kanpora zuzenean, ateko sakea Eibarren alde. Gaizki edo gutxienez Eibarrek arazo gehiago dauka. Osasuna lehenengo zatia baino errezago iristen da Eibarrenari inguru horretara. Eta berriro ere pixka bate buelta Mamarke buruari, nik uste dut ez dela Osasunen jokoa bakarri, Eibar bera pixka bat atzera egin du, irabazten egote horrek eta puntuak eskoan izate horrek egin duena da bere joka pixka bat gelditu eta metrotxo batzuk atzera egin eta horre barasoetan sartuko da. Ateko sakea Naparren alde. Eta hor txaldaketa. Alaxe da bai, 10 zenbakiak utziko du, Torresek utziko du zelaia, eta Arestian aipatu moduan, Mariano izango da berdeguneratuko dena. Benidorretik iritsitako jokalaria, Mariano. Ikusi behar, ea nola kokatzen den. Gora joan da, ez dakit bi aurrelarekin. Aldatu ingo du bizkara sistema, lehena izan atzeko lerroa laukoa, Euskarri batekin Moisés, beste laukoa aurretik eta aurrelari batekin, Manuel, eta guain ingo duna bi lerro laukoak egin, edo lauko bat eta ia 3ko bat Anuntzia eta bizkara barrurago sartuz, eta bi aurrelarekin goian. Hor da Anuntzia eta Zelaiardian. Berak izango du askatasun gehiago. Barranko eta Moises izango dira hor, bi euskarriak. Barranko ematen du pixkat atzera egin duela Moisesen ondora. Zer eskaintzen diguten erasoan orain, Manuelek eta Marianok. Baten du Anuntzia eta ere barrutik jokatuko duela. Eta izango da 3koa, batez ere Barranko eta Moise izango dira egaletara, batez ere esker egala etorriko da askotan Barranko baita ere. Xabier Iruretak atera du, Indartxu jauzian Altuna, eta epaileak Barik ikutu duela ikusi du, alboko sakea Eibarrak aterako du. Lombraina, Kijera, Balin, baloia gora, Kaskonen bila, Ekik moztu du, Barik atzean utzi du, Marcos, Moises, Barranko luze jokatu du, Manuelen bila, Añibarrok moztu, Bari, Moises, eta falta. Eibarrek ere Manisek igual movimentu bat egin beharko du, iruditzen zait, Beraien nola kokatu dira ikusita, zelai erdian mogituko dute baloia, baina gero askar jokatzeko goian, eta Gainanek batez ere Gainanek asko lagundu beharko du Añibarron inguru horretara, Hor askatasun gehiagokin Anuntziata izango da goian. Zelai erdian markatu eta goiko biak
arriskoa sortuko dute. Eta gero bestaldean, erasoan aprobetxatu behar da gainanena. Nigo egin bezala, ez? Inguru horretatik aukera dago Lanzaroteri laguntza honak emateko eta gora iristeko. Lehen fitxa prest dauka, Manixek. Cuevas izango da berdeguneratuko dena. Astrain. Moises. Hor da Mariano zelairatu berria. Jerak min hartu du, Marianoren falta. Goakin atera da, Bai. Darrakin, da... Eta aldaketa. Kalaxe da bai. Kaskon. Kaskonek utziko du zelaia. Eta Cuevasek hartuko du lekukoa. Alex Albistegi ere, Sutsuki ari da beroketa lanak egiten, beraz ez da urruti ibiliko berdeguneratzeko. Hortxe beraz, lehenengo aldaketa. Maris Madiolaren lehenengo aldaketa. Kaskon kendu du, Cuevas zelairatu du. Atera du Eibarrek baloi luzea, arriskutsua bote egin duelako. Azkenean Moisesek urrundu du, anuntziata, falta. Bai, Altunaren falta. Ekik atera du falta, Barranko baloia berriz ere Ekirentzat. Leku txarrean galdu dute. Errezegi gainera, Cuevasen pasea barrutik. Altunarentzat lehenago iritsi datezaina, honek azkar atera du, badu aurrera egiteko lekua. Natxok, goian bi aurrelari, Mariano eta Manuelen mugimenduak. Natxo jarraitzen du baloiarekin, Barrankori eman dio. Aldu egin du Osasunak, Lanzarote. Egalekoa goian da, ez dago Natxo, Moises joan da leku hori betetzera, alare areara iritsi da Lanzarote eta Astrainek ikututa kornerrera. Abertzenek egiten du movimenta egal horretan, eskubiko egal horretan, Eibarren eskubiko egal horretan, zergatik bai baterako eta bai besterako, erasorako aproposa dago, bieltatik. Abertzenek egiten du, zenek tapatzen duen edo zenek aprobetxatzen duen. Jokaldeotan ikusi dugu, Astrain atzelaria, begiratuz ia zein iritsiko dan, azkenean Moises iritsi da, berare gertu zen. Natxo erasora joan da zegoen, eta lekua libre zuen Lanzarotek. Cuevasek atezainari bere zelaitik, Osasunaren zelaitik. Iruretak gora, Juan Dominguez eta iritsi, Lombraina, Tijera, Cuevas, aurrera jarraitzen du Cuevasek. Marcos du bere aurrean atzera egin behar izan du, Txiki Lombraina, arean hiru gizon, erdiraketa, Txiki Lombrainak, ez da ona izan, Lanzarotek hala ere baloia kontrolatu, Gainani atzean geratu zaio, berriro Lanzarote baloiarekin, gainan du, ondoan, hor da Raul Gainan, erdiraketa oso txarra, ateko sakea. Askoz ere eskaxagoa bigarren zatia. Okertzen aiz dagoena. Zelaia bera ere horrelaxe dago eta partidua horren eredu. Bi entrenatzaileak ere sufritzen. Azpiko Espainiari hozka eginez eta burua erabat, eskuak burura erabat altxatuaz. Zer ikusten duten sinetsi ezinik. Moises. Bitartean Ipuruako argiak ere piztu dituzte. Anuntziata. Natxoren baloi luzea, hor da Manuel, jauzi egin, baina ezin baloia ikutu. Cuevas. Juan Dominguez, Altunak. Cuevas eman aizio, baina lurrean geratu da. Falta egin diotelako. Edo, epaiak ez du ezera diraz. Guk ez dugu ikusi. Nik ere ez, lurrean ikusi dut. Bai. Korrika ez duela jarraitu, baina... Beste alboko sake bat, Osasunaren alde, baloi eske ordu atzean du baloia, ez da konturau. Azkenean atera du, barirekin jokatuz, Marcos eta Eki. Inigo Ros. Ondora mandu Inigo Rosek.
Pasea barrutik, Kijera, iritsi da baloi